Ikusten dudana da, jendearekin hitz egiten, gauza bitxi bat, ez? Zuk espainolekin, frantsesekin gutxi hitz egiten du, baina euskaldunekin baian bizi den jendearekin, baina espainolekin kontaktu handia daukat. Eta oraindik ez dut aurkitu inorrez, naiz eta ikasketak ezuki, euren historiaren oinarriak ez dakienik. Dena dakite errege katolikoa nortzu ziren, dena dakite Franco nor zan, dena dakite imperio bat zirela, dena dakite musulmanak penintulatik bota zutela, eta horrek deki sartuta euren ADN-ean, euren identitatearen barruan sartuta daukate. Frantzian bardin, Frantzian frantses iraultza zer zan, galoak zer ziren, frankoak zer ziren, horrek denek dakite, nahiz eta kulturarik ez eduki, nahiz eta ikasketarik ez eduki, ja ikastolara, eskolara joan badira, badakite, badaukate sartuta. Euskaldunekin ez da hori gertatzen. Euskaldunekin, zuk euskaldun batekin hitz egiten baduzu, nahiz eta batzutan goi ikasketak eduki, gero hitz egingo dugu historialari ez, baina goi ikasketak edukiz, ez daukate oinarririk. Euskaldunak hemen gaude, ez dakigu nondik, ez dakigu zergaitik, eta gainera askotan, tokatu zait, eta adibide bat ipinteko, musika talde oso famatu batzuekin hitz egiten, esan ez deko importantzirik, zer garen orain da importantea. Eta horrek espainol bati edo frantses bati esaio balio. Denek hitz egiten dute baita zer izan diren, ez? Zelan agertu diren hor, zergatik daude orain, zergatik izan bar garen frantses edo espainol. Euskaldunak ez dugu hori egiten. Hori gudekogun altxor hori ez dugu erabiltzen, ez dakigu erabiltzen, ez digute erabiltzen irakatsi ere ez. Eta hori nire ustez da gure ideologian barruan utxune oso handi bat, pentsatzen duguna baino importanteagoa.